Mugikortasun plan horretan ez dago hori esaten osotasunean. Hemen dago mugikortasun plan horretan esaten da zati bat. Ze mugikortasun plan horretan beste hainbat leku behai sartzen die. Eta nidatorren hau apur bat bereari da ez, muga efektu horretan bizi garenok nun aparko dugu, eta mugikortasun planean ez da hori bakarrik agertzen. Orduan segaitxik, hau planteu danean, segaitxik ez da mugikortasun planan adostu zana. Adibidez? Hor adostu zan, bestazkigune bat, Aldai, Gelma eta besteren bat, esan sartu hori, baina Aldaie komunidadekoak inzauen elegite bat, onartu izan eta mugikortasun planean sartu izan. Eta ontsa ikusten duguen bezala, ez da hori. Gelma eta Aldai eta mugikortasun planeko proposamen zehatz bat zeon teknikoa, mugikortasun planean ipintzen dau, horbe bai, aurre ikusten dala, sartuko dala, horba. Bai, aurreikusi gauza bat. Aurreikusi bat. Lehenengo proposamen honetan ez dago, baina horrek ez du esan nahi ez dunik izango, Baina nire da, segaitxik ez da, mugikortasun planean onartu bazan, da, zuk esan duzu, jala mugikortasun planean adostutakoan arabera, ez? Bai. Bueno, Juan Antonio nik uste erantzun duela, da, erabaki da momentu hontan eragitea eta zonalde hontan propositiboki, eta aukera dago, zabaltze eskaera bateko, eta egon dira orduan. Bai, eta mugikortasun plan hortan jartzen ditu beste ekintza batzuk oraindik egingo direnak, Baina hor nik gehiago kokatu dut mugikortasun planean, eta orain lehenengo ekintza bezala hau da proposatzen dena, eta ez dakigu nola geratuko den, baina esan egitena da, hori, ez dela, hau eta ja mugikortasun plana bete da, ez da hori, hau ekintza bada, plan horren barruan. Muga efektu hori pairatuko dueno, albazete bada, mugaerako proposamen hori, zaten dut, izango balitz, mugaerako proposamen hori izango balitz, behin berrikua, horre egongo gitzen no, muga efektu horretan, esateot, muga efektu horretan gazenok ez da eskonmertzek, ez zebe, da bakarrik egoia bentzat. Orduan, esan bezala, ez bada defizitarioa eta dana, paran geratuko gara, segaitxik egoia bentzat izango negatiboa izan dana. Kontrako izan dira, bertakue favoreziru eta kanpokuei apur bat oztopua jarri, ez? Kanpotik etorpen badara zuen. Orduan hau, oinarrizko proposamen